Josep Rull Generalitateko lurralde kontxillari kargu gabetuak deklaratu du gaur hemen auzitegi gorenean, eta fiskalaren eta estatuko abokatuaren galderei erantzuterakoan, izan duen neurrian behintzat, alegatu politiko bat egindu, beste akusatu batzuek egin izan duten bezala, eta defendatu du Kataluniako prozesu subiranista. Estatuko abokatuak aldetu dio adibidez, ea erreferendum bat egiteak baduen zilegitasuna gutxi gora bera erritarren euneko berrogeita marra, ark esan du euneko berrogeita zazpiko bosta independentista denean. Eta rulek erantzun dio, baietz, badagoela zilegitasuna izan ere Katalunian, inkesten arabera, euneko irurogeita mar batek edo larogei batek, edo larogei batek babesten du hauziari konponbide bat ematea, autodeterminazio erreferendun bat eginez. Gero, aldi berean, e, ba beno, urriaren bateko violentziari buruz galdetu diotenean, rulek esan du, pentsa ezin egiten zitzaioela Espainiako estatuko segurtasun indarrek ba, violentzia hori erabiliko zutenik, ezta? Kontseiari behinbeinean kartzelatuak esan du, ez zutela diru publikorik bideratu urriaren bateko erreferenduma antolatzeko, Eta gero bestetik, Konsuelo Madrigal fiskala galdetu dionean, ba, urriaren hogeita zazpiko ba, alde bakarreko independentzia aldarrikapenari buruz, ba, beste akusatu batzuek egin duten bezala, rulek azpi maratu nahi izan du, ura etzela ba, beno, ez eh, zuela balio juridikorik, eta bozkatu zutena izan zela ba, ebazpen proposamen bat eta adierazpen politiko bat izan zela Lurralde kontseiaria zen rul 2008ko iraiean, eta fiskaltzak egozten diona da, ba, sasoi hartan, Espainiako poliziak zeramatzen barku bati, etziola Palamosko portuan porturatzen utzi. Rule gerantzun du, portu horretan, ba, porturatzeko eskaera etzela behar bezala egin, etzela oiko e, bideetatik egin, eta gainera egotzi dio Espainiako estatuari, ba, segurtasun indarrek ba, gezurra esan zutela eskaera hori egiterak orduan, izan ere eskaera hori egiteko justifikatu zuten ontzi horretan kamaroteak ba, konpontzeko beharra zegoela. Areto barrutik jarraitu dugu gaur epaiketa eta horko xeetasunen berri ematen duen testua biharko berrian argitaratuko dugu.